Kaixo lagunok, gaur Izerdi Patxetaren futbol kontuez arituko gara. Izan ere, gaurko gonbidatua Osasuna futbol taldeko jokalari eta kapitain ohia da. Talde gorritxoaren aztegitik irtendako jokalaria urte luzez izan da talde gorritxoaren kapitain. Eta pentsa 356 partidu jokatu ditu lehen taldearekin. Gainera, Osasuna zaleen artean beti izan da jokalari oso baloratua, klubaren balioak bikain irudikatu baititu berdegunean eta baita zelaitik kanpore. Gaur, Izerdi Patxetanen Oier Sanjurjo. Introa sartu eta has gaitezen Izerdi Patxetan. Bertatik eta bertarako. Bueno, Oier Sanjurjo, hasteko eta behin, nola zaude? Janik futbolarekiko distantzia hori hartuta da bizitzako zein momentutan? Apa, kaixo, mila esker, karrizketa egiteko gonbitea luzatzeagatik, eta, bueno, bai, futbola utzi nuenetikan urte bat eta 4 hilabete edo pasa dira, ez da horren beste denbora, baina mandit izan dut nahikoa tarte, pixkat, futbolatikan ere distantzia pixkat hartzeko, zuk esan duzun bezala, eta bizitza beste ikuspuntu batetik ikusteko eta bizitzeko, ez? Patxada handiagoekin, pixkat lagunekin denbora gehiago goteko, familiakin, ez, aurrekin, eta gero niretzako denbora gehiago izateko, ez? Nik nahi duan gauzak egiteko denbora gehiago izateko. Eta zer da gehien faltan botatzen duzuna, zer nahi baldin badago, Ez pentsa, ez dute faltan gauza handirik ere botatzen, topikoa dirudien arren, nik zera esango nuke, eguneroko, ez dakit, aldagelan sortzen diren, rollo hon eta bromak eta basileak eta eguneroko, bakizu talde batean gara denak gazteak, adinekoak eta hor sortzen den ekosistema hori ez, edo atmosfera hori falta botatzen dut eta eguneroko entrenamentuak eta bromak eta farreak eta hori batez eta rollo hori. Esan bezala, iazko maiatzean iragarri zenuen futbola utziko zenuega, Aeka Larnaka taldean, Zipren urtebete jokatu ondoren, zerrek bultzatu zintuen erabaki hau hartzera? Denbora asko zeraman zure buruan erabaki horrek? Baita ez, esan nahi dut. Ja, 32-33 urte bete nituenetikan, Osasunan nengolari esaten duen, bueno, oier, eskadinak markatzen du, ez? Ja gutxi geratzen zaizu futbol kontan, 40 urte izten direnak oso gutxi dira, eta nik esaten duen, bueno, ez lei de vida, ez? 36, 37 urtekin, ja utzi bako duzun ez baitere. Eta gogo hori ere, nuen zen, futbolean disfrutatu asko, baina momentu latzak badira presioa handikoak, tentsioa handikoak, eta ja, pizkat ere horrekin nekatua ez, baina, bueno, banukan ere gogoa, bizitza beste prisma batetik bizitzekoa, ez, lehen esan dizuen bezala, denbora gehiago eta lasaiago, ez? Eta orduan ja, azken urtean, ja, Osasunak esan zenean ez nula jarraituko, esan nuen, bueno, futbolakin jarraituko dut, beti eta urte polit bat bizitzeko aukera atatzen baldin bazait atzerrian. Eta jo, justo agertu zen Txiprerako abentura hori bizitzeko aukera, eta heldu nion, zalantzai gabe, familia guztia familien, eta izan zen opari moduko bat futbolak eskaini ziana ni azkeneko urtean. Baina urte hortan ja esaten duen, gauza gogo falta handiago asomatzen dut, fizikoki ere ja kostatzen ditzean gauza gehiago, normala denez 37 urte, eta bueno, listo, urte hori izan zen ere hausnarketa modukoa, esateko, ja, bukatzen nahi zaizu, disfrutatu balduzun guztiena, egunero kontramentuak eta auta beste, ja, ez da, bukatuko da eta ez da gehiago gongo. Baina, era berean, asebeteta eta gustora bukatu nuen. Ja, pizkat gainezka egin da, zentzu honean, Hala ere, orain, arnasketarekin buru belarri, Oier, izatez, zure eginkizuna zein da mundu honetan, izan aholkularitza, plangintza bat burutzea, kontatu pixka bat? Bai, aholkularitza baino, nik egiten dudana da, arnasketa eraginkor bat zertan datzan irakatsi jendeari, ez? Arnasteko arazoak, baina ez bakarrik arnasa arazoak dituen jendearentzat, baizik eta ez dakit,
bere osasunean eta hobekuntzak somatu nahi duen jendearentzako bideratua dago, eta nik egiten duena da, ariketa batzun bitartez, erakutsi edo irakatsi jendeari modu egoki batean arnasten. Ze jendeari arreta ditzen dio, esan nahi du, eta nola da arnasketa egoki bat, ez? Nik arnasten dut, egunean 25.000 aldiz, da zerbait automatikoki egiten duena egunero, ez? Denbora osoan. Bai. Baina hori da historia, ez? Nola den posible hain gauza ez jakina izatea, ez? Gauza bat egunero egiten duguna, hainbat aldiz egunean zehar, eta ez dakiguna berez nola den arnasketa egoki bat. Eta hori da, sudurretik egiten dena, modu lasai gaudenean, modu isilean izan behar duena, eta diafragmatik arnastuta, ez? Eta jendeak ez daki, eta hori lortzen erakusten diot jendeari. Osea, naiz irakasle moduko bat arnasketa dena. Ber ez hitzen arnasketa. Zer, haietzen gara jakinda ongi arnasten, modu egoki batean arnasten. Ja, izan ere, ustez zu gainera magisteritza ikasi zenuela, ezta? Eta irakaskuntzara itzultzeko edo asmorik bai? Bueno, hau da modu bat, ez, irakaskuntzara Bai, bueltatzeko, esan nahi dut. Ba, herramienta honek eman didana da, aukera uztartzeko, pues, pizkat, ni naizen hori, ez? Futbolari, lehen mailako futbolaria izan baino lehen, ez nekin ez nire etorkizunean zer egingo ote nuen, ba, ikasketak egin nituen, magisteritza, bai, lehen hezkuntzako irakasle, eta orduan uztartzen ditut bi gauzak, ez? Pues, alde batetik irakaskuntza, ez? Irakasten jendeari ongi arnasten, dauka arlo pedagogikoa, eta bestetik, baita ere, kirolari lotuta zen, naiz eta ez dudan bakarrik lan egiten kirolariaren jendearekin, baina baita ere banabil hirugarren mailako futbol talde bati arnasketa irakasten, orduan lotuta nago ere kirolarekin. Bueno, hau esan da pixkanaka zure kirol ibilbideari barrenatuko gara, gehien bat osasunan fokua jarrita, eta egia esan, elkarrizketa prestatzen nenbilenean ez nekien nondik hasi, ze bizalde izan dituzu, ez? Hainbeste gauza eta txamponaren bi alde horiek nola ezagutu dituzun, zerekin geratuko zinen zure ibilbide guztia orain perspektikarekin ikusita? Bai, eske, galdera sakona da, eta pizkat, jokoz kanpo harrapatu nauzu, ze ikuste dut pizkat hau hausnartu ondoren emango nizukela erantzun, zakite, kompletuago bat, egokiago bat, baina, bote prontoan esan da, nik bakizun ze momentu gehin zian klik moduko bat, izan zen, osasunatik zeltara alde ginuneko garaiura. Ze horrek balio izan zidan, esateko, zuk balio duzu futbola izateko, sinistu zure buruarengan, eta horrek eman zidan, empoderatu ninduen, ulertzen autoestima eman zidan, eta segurtasuna nire buruarengan, zen ordurarte baintzen arrobiko mutiko bat, apala, humila, eta uste nituena, lehenengo mailako nire taldekideak zirenak, beste eskaloi batean bezala, eta nire nituen komplejoa galortatik. Eta bigora joatea eta urte hori eder hori izatea eta niri eman zidan hori konfiantza hori izateko bai, zu ere eskaloi berdinan zaude eta sinistu zure buruaren eta ordutik egin ditut 10 urte, egin ditut 10-11 urte, itxurosoak, ondo. Eta nolabait, arlo pertsonalean zein kirol arloan, zer esango zenuke eman dizula zuri osasuna taldeak? Bai. Hombre, izan da nire bigarren etxea, ez? Ordu pila pasa dut hor, eta azkenean, jende pila bat ezagutzeko aukera izan dut, bai taldekidea, bai staff teknikoan ibili diren hainbat eta hainbat, pertsona, langileak, ez dakit, guztien arteko kooperatibismotik lortu dugu beti, aurrera ateratzea osasuna, era denboraldiak eta helburuak lortze hori, guztien arteko elkarlanari esker, eta badira hor balore batzuk azken finean, taldekako kiroletan lantzen direnak eta funtsezkoak direnak, bakoitzaren bizitzarako eta balore oso positiboak dira. Bakigu futbolan ere, kontrako baloreak ere sustatzen direla, askotan, eta badia, keinu itxusiak eta testosterona asko mugitzen den mundu badela ere, baina nik esango nuke,
azken finean jorratzen zaitu bizimodu bat da eta mentalki ere resilientea izaten laguntzen dizu, gauzei eusten, bai gaizki datozenean ere, ez? Izatea hor indar hori eta bueno, gauzak ongi datozenean ere, pues oreka ekilibrio hori izatera, ez? Zure buruarekin, baina hori azkenean bakoitzaren ibilbideak ematen dio, eta ni izan naiz pertsona bat suerte izan duena, bizi izan ditut muturreko egoerak, bai oso onak eta bai oso latzak, eta horrek egin nau ni gaur egun naizen pertsona ere, ez? Orduan, bai proban jarri naute, bai esperientzia bikainek eta bai esperientzia kaskarrek, lesioi dagokienez, kirol emaitzei dagokienez eta guztiei dagokienez, pues bizi izan dut muturreko gauzak eta horrek prestatu nau nolabait esateko, nire burua egonda muturreko egoeretan eta badaki horretan surfeatzen, ez? Piskat, aro gozo horiek aztertu horretik, lehenik eta ben momentu txarre hori helduko diegu, eta batekin geratzekotan seguraski izango zen 2014 urte hori, non taldea bigarren mailara jaitsi zen 14 urteren ondoren, eta gehiaren hori etzen okerrena izatzen, ondoren etorri zena, bigarren mailan denboraldi hasi, zu gainera lesionatu, ekonomikoki taldeak kinkalarrian, nola goratzen duzu urte hura? Hori da muturreko egoera bat, ez? Oso latza izan zen, elkartu zen taldearen dinamika kaskarra, nire egoera pertsonal gogor batekin, ez? Bi gauzak izan ziren, ez banun nahikoa nire lesio gogor horri buelta ematen, ni ere kapitainetako bat nintzen, eta horri batu zitzaion, taldea zulora, eta justo lehenko mailatik jaitsi berria ginen, eta hori onartezina zen, ez? Eta, claro, genuen hor presio bat, eta bai, nahi genuen oski, baina ez genuen ere argudio askorik eta herramienta askorik horri buelta emateko, eta azken minutuan salbatu genuen match ball hori, ze kluba desagertuko zen, eta gaur Osasuna dagoen tokian ez genuke ikusiko hori lortu izan ez bagenu, ez? Eta orduan, alde batetik, gero kriston satisfazioa eta zama kristonak enduen gainetikan, eta orain, horregatik ere, zoriontsu naizen batean eta asebeteta ikusita, nola hor beak ikutu gaituela, eta orain nola dago Osasuna, ez? Borgarren dago, lehenengo maila batean, eta ez da horren beste urte pasa, basatu dira 8 urte besterik, ez? Nola aldatzen dien gauzak, eta hor ni protagonista izan naiz, beste askorekin batera, eta horrek ematen dit, arrotasun puntu hori. Gainera okerrez banago, uste dut denboraldi hartan, jada denboraldiko azken txanpa horretan hasi zitela taldearen dinamikan sartzen, ez? Nolabait dena jokoan zegoen partidu horietan. Nola izan zen lesio batek irten eta berdegunera salto egindakoan ikustea zer zegoen jokoan? Nola kudeatzen da horrelako salto bat? Ala moduz. Eta venga, tokatzen da eta aurrera. Horrela da. Supervivencia pura y dura, esaten den bezala, baina horrela gainera letra guztikin esaten du, ni bueltatu nintzen martxo baten, 7 edo 8 hilabete eraman operatu nindutenetik, oraindikan ez dengoen osatuta erabat, eta nire Osasuna arriskuan jartzen. Takual, belauna neukan oraindikan kristo bat egin da ez, baina ez nokan gunean osatuta. Baina beharrak ziren beharrak, eta goratzen dut direktor deportibo edo kirol zuzendariak esan ziala, eske behar zaitugu, jolastu barra duzu, eta zauden bezala, baina sentitzen dut, baina behar zaitu taldeak. Eta hola sartu nintzen taldera, eta izan nuen arazo handiak, belaunak kiston mina, medikamentuak hartzen, eta ikaragarria izan zen, bai. Ja. Burrada bat, zen hain ikusita perspektibaren esaten zu, azkenean futbola edo eliteko kirola ez da osasuntsua, zen burradak egin izan ditugu. Ja. Orain aipatu duzu, berdegunetik kanpo egotea zertzaia den eta zuk ondo dakizu hori, uste dut 2 alditan aportu duzuela belauneko lotailu hori,
kirofanotik pasa, makuluetan ibili, errehabilitazio prozesu guztia, nolakoa da? Bira, esan duzu, ze momentukin geratuko zinaken, ez? Esan dut momentu gozo bat, nola, pues, zeltara joan nintzen, eta horrek klik moduko bat eragin zian buruan, esateko sinisteko nire buruan. Bai, Baina beste bat izan zen, momentu erabat latza izan zen, abuztuan hautsi nuen, denboraldi horretan, biziko partidan, bigarren mailako lehenbiziko partidan, eta kirofanoan operatu ninduten, lotailua jarri zidaten, baina sorte txarra izan nuen, ze bakteria batekin infektatu egin zitzaidan. Eta infekzioa sortu zidan. Eta egondu nintzen hilabete bat, infekzio hori ezin kendu, eta antibiotikokin, eta justo medikoak esan zian, traumatolog esan zian egun horretan. Oier, saiatu gara garbitzen, eta ez da modurik, ez doa bakteria, biharko ez bazaizu bakteria hori kendu, jarri beharko dizugu beste ligamento bat, berria, baina ja ezingo nukena seguramente futbolean jolasten jarraitu. Eta justo egun horretan bertan, berriro atea ziaten, eta likidoa zikina ateratzen baldin bada, operatu beharko zaitugu berriro, eta futbola utzi beharko dugu seguramente. Eta atea ziaten likidoa, eta garbitu egin zen egun batetik bestera, eta horregatik gero ja, pentsa, zenbat arrakasta lortu dituan Osasuna, eta zenbat urte gehiago jolastu, posible izan duan jolastu. Baina hortaz, horretzen, zure burutik pasatzen egoera hori, ostra, futbola utzi beharra daukat, hau ez baldin badejoa ondo, ez? bai, erabat, eta izan zen, kiston matchbola, niretzako. Zen, ordu batzuen buruan, egon nintzen, futbola usteko edo jarraitzeko, eta azkenean jarraitu ahal izan duen, errekupatu nintzelako, esfortzu handia, rekuperazioan, egunero, dalekete pego, kaina sartzen belaunari, baina azkenean, pentsa, erretiratu naiz, 37 urtekin, fisikoki ongi egonik, eta kriston meritua, eta horrekin ere oso harro nago. Ja. Bueno, argi geratu da superbibentzia munduan aditua zarela, Oier, baina... Bueno, bai, baina eske jendeak igual ez daki, eta pasatzen dira momentua gogorrak, bai, muturreko momentuak dira ere, alde horretatik, eta badirudi ez, gero telebisten eta garela, edo munkaritan, eta dena dela polita, baina pasatu ditugu momentu latzak. Ojo, jendeak esango du, nik ere, bai, noski, baina niri dagokidanez eta futbolari dagokionez, momentu gogorrak eta muturrekoak ere egon dira. Bueno, orain pasa gaitezen txamponaren beste aldeare jorratzera, ze zuk ere bizi izan dituzu momentu gozoak, nola ez? Eta gehien bat gogoratzen naiz, Lemaiara igo zineten urte hori 2019 urtean Jagobarekin, ez? Gainera zuk protagonismo handia izan da, kapitaina izan da. Talde horretan non egon zen sekretua, nolabait, hain denbora gutxian taldea erabat bizi berritzeko. Bai, nik uste Mexiko aipatu nahiko nuke taldean sortu zen giro ez dakit oso egoki bat, ez? Bueno, geundenak eta etorri zirenak eta sortu genuen nolako lagun, kuadrilla bat ginen, lagun talde oso ona bazkaltzea geratzen ginen askotan, eta egiten genuen ekipoa, ez? Pina egiten genuen, asko. Eta horrek ematen zigun, sendutasun bat garrantzitsua zelaitik kanpo, baina gero hori ere islatzen dena zelai barruan, zalantza ezbidi gabe. Eta hori lagunduta, Jagoa eta Bitio horrek sortzen zuten dinamika erresa, erakargarria, entrenamentu erakargarriak, politak, eramangarriak, bizimodu ona sortzen zuten, ez? Guzti horrek koktel batean sartuta, ekarri zuen, sekulako giroa sortzea gure artean, eta naiz eta hasiera batean emaitzak ez ziren oso onak izan, baina behar zuelako transizio moduko egoera bat, ez, edo etapa bat, eta hori gaindituta urritik hasi ginen poliki-poliki gehozta itxura hobea eskaintzen partidotan, eta gero geldiezinak izan ginen, azken txampan. Gaina lehen mailara igo, ez, eta bigarren mailako inertzia hori mantendu, eta taldea lehen mailan egonkortu. Ze erronka potolo izan zen Osasuna bezalako talde batentzat, lehen maila baten taldea janik egonkortzea, eta gaur egun ezagutzen dugun Osasuna horren oinarri horiek ere eraikitzea lehen mailan?
Poliki, ez dakit, lehengo mailako txartela lortu ondoren, diru iturria handiagoak ziren, eta orduan, gero, etortzen ziren taldekideak gerozta, pues, maila hobesagoa zuten, hobetzen zuten zegoena, eta horretan ere asmatu zuten, ez, horretara dedikatzen dienak, baina baita ere, aipatu nahiko nuke, Iago eta Bitxor etorri zireneko lehenbiziko urte hortan, etorri zirela ideia argi batek itzela pues oso vertikalak izatea, ez? Presio handia egitea beraien aurkarien zelaian eta beraien atetik hurbil baloia lapurtu eta oso hemen gustatzen den futbol baten ideiarekin etorri ziren eta hori jendeak ikusi zuen berehala eta joare konektatu zuten asko gurekin eta bai entrenatzaileekin, ez? Orduan izan zen nola guztien arteko komunio edo bateraketa bat geldiezina bihurtu gintuena eta hori gero luzatu zen, lehenengo mailan ere bai. Gero, pues bueno, orain ja badoa pizkat jeisten igual komunio hori, baina taldea egonkortu da eta talde egonkor batek daukana da, pues igual sekulako partida polita edo merezitako partidak egin gabe, badela gai ateratzeko partidak aurrera. Eta horrek mantentzen du Osasuna gaur egun, pues sailkapenaren erditik gora. Ze aurten ere hasi ziren hola pizkat duda askokin, gero egin dituzte partida politak Barcelona eta Realen kontra adibidez, baina da talde bat ja oso egonkortuta dagoena lehenbiziko mailan eta daukana ja argudioak nahiko eta sobera, pues lehenengo mailan egoteko lasai. Baina despistatu gabe, bakigulako nondik gatozen, ulertzen hori historia. Eta zer desberdintasun haute ematen dituzu gaur egun Osasunarekin eta zuk utzi zinuen Osasuna horrekin? Bueno, ez dut ere desberdintasun handirik ikusten, Ez dakit, badoaz aurpegi desberdinak agertzen, 11koetan eta, baina nik uste dut saiatu garela ere beti, pues ez dakit, etxekoak izan garenok eta holako gure futbola irakurtzeko ikusteko modu bat, kanpotik etortzen dienei erakusten, edo lan egiteko modu bat, egunerokoan, eskuzabalak izatea esfortzuan, eta ez dagoela egunero eman behar duzula hor, lanera joaten zara, ordua eta erdi entrenamentura, eta hor egon bazara, atentzioa jarrita, konzentratuta, zaudenera, eta hori beti mantendu nahi izan dugu, erritmoa eta gauza guzti horiek. Eta nik uste dut ez dagoela diferentzia handirikan, jarretzen dute hilo beretik, nik uste. Gaina badirudi aria ez dela, tenez? Pixkanaka ere bai, Roberto joan zen, zu ere joan zen, baina aztegitik jokalariak igotzen jarraitzen dute. Jagoak ere aipatu zuen, bere agur mezuan. Eta xoare altxor badela. Zuk ere ala ikusten duzu? Bai, eta badago lan handia egiteko, lan handia egiten ari dira, baina pentsa nolakoaren gauza, betik urtera beti ateratzen joan izan direla jokalariak, eta horrek ematen dio sostengua eta zentzua Osasunari ulertzen. Eta bai, aldetatik ere, David García atera berri da ere, kapitainetako bat. Bueno, azkenean horrek erakusten du, ez gaela inor ezinbestekoak. Funtzionatzen duela bat egon edo beste egon, eta horrela izan behar duela, eta naturaltasunetik hartu hori, eta hori da osasuntxua egotearen seinale, ez? Aimar, Pablo, Iker Muñoz, Areso, ez dakit, Alidia, Jorge Hernando Vera, poliki, Ikike Barja, nahikoa urte dara eta hor jarraitzen duena pizka nire garaiko kapitain moduan Unai Gartzia, ez duela suerte handirik izan azken urtetan, azkeneko urtea du berak, baina Monkaiola bakatu, badago bermea alde horretatik hor, eta hortan segitu behar dute tinko. Aipatu ditugula Arrobiko jokalari horiek Osasunako lehen taldean duten garrantzia hori. Zuk Arrobiko jokalari izan da eta kapitain hoia izan da, zer suposatzen du Osasunako kapitainaren besoko hori eramateak? Bueno, sari moduko bat da, baina saria izatearekin batera bai ere erantzukizuna bada. Saria esan nahi dut, zenbait sokara ematen du, klubean edo taldean urte asko eta etxekoa den batek, ez? Urte asko daraman eta etxekoa den batek, normalean. Eta horrek esan nahi du, zure trajektoriari edo, sari bezala, ematen zaizula hori ere emateko ardura edo
edo, ez dakit, ba, hori ardura. Eta, eta ardura esaten dut, erantzukizuna ere bada, bueno, kapitain batek ere egin beharra duena da, pues, talde barruan egon daitezkeen gatazkatxoak edo zerak, pixkat, arindu, orekatu, ongi gestionatu, ez? Eta entrenadoreekin batera, baina batzutan entrenadorea ez da gauza guztitaz ere ohartzen, eta barruan dagoen jokalariak egin badituen eginkizunak dira, eta azken finean, suposatzen du, parte baten ohore bat, ematen dizu olako beste mailatxo bat, ez? Eta, claro, kapitaina izateko ere balio behar duzu, izan bazara lider positibo bat, eta izan behar duzu arazoak gestionatzeko kudeatzeko gaitasun puntu bat ere, edo personalidade, autoestima puntu altu bat, eta bueno, nik suerte izan nuen, esan dizuan bezala, bigotik etorrita ja beste pertsona bat edo beste jokalari bat bilakatuta etorri nintzen, nire buruaren konfiantza handiagoakin, eta kapitaina izatera iritsi nintzenean, nukan ja beste seguridade bat nire buruaren gan. Gainera askotan, Osasunan ikusi zaitugu, berdegunetik kanpo ere, nolabait hainbat gai sozialetan konpromezu horrekin. Gehien bat, euskararen gai honekin. Bai. Zuke nola bizi izan duzu, zure balorekin datorren zerbait da, edo naturalki irtetzen zaizun gauza bat, edo konpromezu bat ere bada? Bueno, depende bi gauzak, ez? Konpromezu hori beti izan dut, batez euskararekin lotuta izan diten egoerakin, ez dut zalantzarik izan beti parte hartzeko. Baina batzutan ere, badia gauza batzuk, non, bueno, igual ez duzun horren gustoko esan dut edo gogo handirik, baina azkenean esaten duzu, bueno, eskatzen zute laguntza eta egin beharreko gauza dira. Niko ulertzen dut, azkenean guko oihartzun handia daukagula, nik kasuan genuela, eredu bat gara ere, jende askontzako, eta hor militantzia puntu bat ere nik badauka talde horretatik, ez? Eta jarraitzen dut izaten, eta orduan, banekien nik nire irudia jarrita eta batez euskarari lotutako ekintzak babestuta, ematen niola hor indarpuntu bat edo referentzia bilakatzen nintzela zenbait momentutan, ez? Eta horrekin ere kontziente nintzen. Ez da ohikoena, ez? Goi mailako jokalarien artean horrelako ekimenetan agian parte hartzea. Ez, baina nik argi izan dut gaina, eske gu, Nafarroan bizi gara, eta Nafarroa badakizu erkidego berezi xamarra dela. Aldeetatik, ez? Oso, igual ez da gutxiego, baina, bueno, oso politizatua dago, oso polarizatua ere, ez? Eta orduan, badago saltza eta kontuz ere bilibarreko, erkidego batean bizi gaela, ez? Oso polita, anitza, baina, bueno, errealidades berdinak, eta hori kontutan izan behar genuen eta oso presente beti, ez? Eta orduan euskara zen gauza bat, azkenean hizkuntza bat, horregien alde egitea zen neutroa edo da neutroa, eta politika arlotan ere beti leskatu izan diate atxikimenduak eta laguntza, baina hor ikusten nuela, azken finean ni ez nintzela bakarrik oier, ez? Osasuna representatzen duen, eta Osasuna da Nafarro osoa, eta jakin bat da batzutan, noraino guzti, ez, edo ez guzti, nezta, gauza askokin ados egon, eta ezin zure aurpegia edo zure atxikimendua ozen erakutsi. Eske, gainera nik uste dut Osasunak baduela funtzio hori, Nafarroa osoa batzearen funtzio hori, ez? Iparraldetik hegoalderaino, mendebaldetik ekialderaino, Nafarroan zerbaitek lotzen badu Nafarroa osoa eta puntu komun bat izan daiteko Osasuna, ez da? Bai, pena da, ez? Horrela izatea, baina, joar, egoera oso berezia gertatzen da Nafarroan, oso gizarte anitza gara, aldergatik esan dizuan bezala, eta bai, horrek beti bortzen du Nafarroa, ez? Osasuna, baita San Ferminek esaten dute, ez? Baita San Ferminek ere. Eta, bueno, bai, Nafarrak eta Nafarrak ezareten batzuk ez, baita ere. Hori da, Eta orain, dagoeneko futbola utzita eta
eta jokalari erretiratu baten ikuspuntitik edo prismatik horietatik, egungo futbolaren bilakaera nola ikusten duzu, egungo futbol moderno hau, ze alde on, ze alde txar ikusten dituzu? Ni nahiko kritikoa izan naiz beti, eta ez dakit hola nahiko argi esan dudan inoiz, baina zait asko gustatzen hartzen ari den bidea, ez? Beti izan dute sensazioa futbolariak izan gaela kirolariak merkantzia bat bezala kasik, ez? Produktu bat, non, bueno, eraginkorra zaren bitartean erabiltzen zaitudan atope, ustiatzen zaitut, eta jokatu partidak, eta genera espektakulo edo kompetizion, ez? Jendea entretenuta izateko, hainbatean, el opio del pueblo baita ere, ez? Eta horretan ibiliak izan gara. Zagit, badauka beralde ona, baina negozio puntu horretan ez dago batera doz, ze jokalaria gaina, pues, bueno, Champions, Europa League, Mundialak, ez dakiz zer, tauta beste jokatzen dituzten jokalaria daudera bat, bakit, dirua iraztutela baina ez da, dena dikoa, ez da, negozio modeloa, eta ez dakit, oihartzun handiegia da futbolak gizartean gertatzen diren, eta oihartzun eta garrantzia handiegia ematen diogu edo ematen zaio futbolari, bakit, kirol polita dela, erakargarria, baina jo, puntu bateraino, ez da, fanatismo horiek ere, jendearen fanatismo horiek ere kostatzen zaitu ulertzea. Ja. Eta zu mundu horren parte zinenean, jabetzen zinen, zuk pertsonalki zenituen kontraosan horiekin? Bai, beti izan ditut, nire baitan. Oke, pasa, nik uste dut beste alde batera begiratzen duela, zeren horrek absorbitu egiten zian, eta zurrunbilo horretan sartuta, bakarrik zara gai pizkat ikusteko momentuko gauza, etorkizun hurbileko egoerak, baina beti izan dut hor zerbait bihotzean, esaten ziana mundu hau, eta pizkat violentoa da, argi gutxi daukan mundua da, erlazioetan eta oso hotza, eta ni naiz hurbilago bezala, berotasun gehiago behar dut, kontaktu gehiago, eta futbola, bueno, horre puntu hori ere badu. Hauxe da, Oier, mila esker gurekin izateagatik, plazer hutsa izan da, benetan, eta sorterik onena etorkizunean, Oier. Mi esker asko zuei.